Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaur gontan itxaso izango da gure gonbidatua eta besarte proiektua aurkeztera dator. Proiektua Nafarroan kokatua dago eta zehatzago azalduko digu itxasok zer den eta zertan datzan. Kaixo itxaso, zer moduz? Kaixo, ongi, zuek? Ongi. Konta iguzu itxaso, zer da edo nola sortu zen besarte programa edo proiektua? Bueno, orain dela 10 bat urte edo, pertsona talde bat elkartu zen, hemen batez ere Iruña herrian, ikusten zutelako ordura arte artea eskaintzeko zegoen eredua, nolabait aldatu zitekeela, ez? Ordura arte instituzioek edo erakundeek modu pribatu edo publikoan, baina beti helburu ekonomiko edo politiko batekin antolatzen zituztela gauzak. Eta orduan, ikusi zuten posible zela herritarrek beraien artean, beraien jakintza edo beraien arlo ezberdinetan zekiten hori, beste pertsonekin partekatu zezaketela, baina ez hirugarrengo pertsona bateren edo beste erakunde batek esku hartzerik gabe. Orduan, posible zela partekatzea artea edo bakoitzaren jakintzak eta doaiak modu altruista eta doako batean. Orduan, hasiera batean horrela sortu zen, artista talde bat antolatu zelako helburu horrekin. Alternatiba bat izateko helburuarekin. Orduan, esan daiteke proiektuaren hasiera ez dela arte kontsumitu nahi dutenen esku bakarrik, baizik eta artea produzitzen duten haien esku zegoela. Bai. Baina batez ere hori produkzio eta konsumo eredu horretatik kanpo, ez? Norberak dituen gaitasun horiek bestekin partekatzeko helburu edo helburu horrekin, ez? Eta horretarako espazio bat egokitu zen proiektu hau aurrera eraman ahal izateko edo nola izan zen pixka funtzionamendua? Bueno, urteetan zehar, eraldatzen joan da pixka bat, ez? Baina gaur egun badago lokal bat, Ertxapea auzoan kokatzen dena, eta bertan bazkide ezberdinek badute bere tailerra eta bere sormen lekua, askotan etxean ere ez delako erraza horrelako lekurik izatea, eta badago hainbat jarduera antolatu ahal izateko ere espazio handi bat, eta bertan egiten da elkar trukaketa edo jakintza trukaketa hau, ez? Besartek berak duen proiektuetako bat da musutruke, eta hor da, bakoitzak bere, deitu ditzazkegu doako ikastaroak, ez? Baina, guk edo gehiago gustatzen zaigu jakintzaren elkartrukatze hori, ez? Pertsona baten gaitasun horiek besteekin partekatzea modu altruista batean eta aradoanak ere jaso dezan ordaindu behar izanik gabe, ez? Hori konsumo eta produkzioaren eredu horretatik kanpo. Eta bertan zaudetenak bazkideak zarete, irekia dago edo norendako? Bai, espazioa irekia da edo norendako. Bai, egia da, bertan espazio bat nahi baldin baduzu lan egiteko, bazkide izan behar duzula, bai. Ze azkenean, autogestio moduan antolatzen gara, baina, karo, behar da ere diru sarrera bat, behintzat lokala mantendu ahal izateko. Orduan, bai, bazkide moduan, baduzu zure espazioa lan egiteko, zure arte disiplina edozein izan da ere, baduzu zure espazioa, eta gero badago beste espazio handi bat, elkar trukaketa hori edo egiteko. Eta bertara joan daiteke bai ikustera, ezagutzera, informazioa jasotzera, interesa duen edonork joan daiteke bertara lasai asko. Besartean ze disiplina dagoela esango zenuke, ze disiplina topatu dezakegu proiektuaren? Arte mailan? Denetarik margolaritza, argazkigintza, musika, edonork artearekiko horrela jakin-min puntu bat duenak edo lantzen dituenak artearen hainbat disiplina, han badu lekua.
Eta normalean elkartzeko ohitura duzuen, naiz eta gaur egun ez den egoerarik onena, baina pandemia hasi aurretik gutxienez nola funtzionatzen zenuten, hau da, hilabetero elkartzen zineten, noizean behin egindako zerbait zen? Bueno, karo, han lekua duenak, han badu edo noiz sartzerik, ez? Eta bai, karo, ikastaroetariko asko eskaintzen dira bertan, orduan, bueno, edo antolatzen doan enean ere sortzen den gauza bat da, ez? Igual, astero izan daiteke, edo ikastaroak igual asteburuetan ere, bueno, ez dago ezer zehaztuta, baina ateak beti irekita daude. Eta gaur egun gutxi gora bera, mundu horretan zenbat artista mugitzen zarete? Bueno, ez dakit baloratzen. Ez dakit, jendea joan eta etorri egiten da, batzuk denbora luzean egoten dira. Ez dakit, ikastaroetan ere jende askok parte hartzen du, bueno. Eta lokal horren kudeaketa aipatzen duzun Rotxapeako lokal horrena, nola kudeatzen duzue? Bueno, lokala bera, bazkideen artean kudeatzen da, eta, bueno, badaude pare bat pertsona, hori ikastaroetaz eta arduratzen direnak, edo antolatzeaz, noiz, bueno, kudeak eta hori egitearenaz espazio berarena, eta, bueno. Eta diru laguntzarik edo jasotzen duzue hori aurrera eraman alizateko, edo saiatzen zarete alik eta gehien autogestionatzen? Bai, diru laguntzarik ez dugu jasotzen, eta gainera ez dugu, ez dakit nola, oso ongi nola dirazi, baina ez dugu ere eskatu ere egin nahi, edo onartu ere ez dakit onartuko genukeen, ez? Ze azkenean guk sinesten dugu, gizakien esentzia bera den hori, jakin edo zuk dakizuna beste bati azaltzea edo partekatzeko esentzia hori, guk horretan sinesten dugu, ez? Ez dugu beste inoren esku hartzerik nahi, baizik eta herritarrek egindako zerbait beste herritarrendako, ez? Herriak herriarentzat izango litzateken zerbait. Eta gaur egun pandemiaren egoera ikusita, nola eragin dio Besarte proiektuari? Guztiz. Claro, lokalak jarraitzen du eta bazkideak ara joan daitezke, baina ikastaroen aldetik ez da ez erantolatu ahal izan. Eta beste proiektua, reperkusion proiektuan ere ezin izan dugu aurrera atera aurten, orduan alde horretatik eragina izugarria. Eta, bueno, elkartrukak eta hori, eta herritarren arteko hori, asko galdu da. Baina, bueno, saiatzen gara mantentzen harremanak, erlazioak, alden momentuan, martxan jartzeko berriro. Orduan etorkizunara begira, gainera orain 10. urte urrena eduki duzuela, ari zarete pixkat begira nola egin daitekeen proiektuarekin aurrera jarraitu ahal izateko egoera dela ere? Osea, proiektuak jarraituko du modu batean edo bestean, edo gauza gehiago antolatuz edo gutxiagoz, baina aurrera beti. Asko oso mugatuta gaude, neurriak ere aldatzen doazelako, pixka bat orain esperoan, eta egoera hoberantz doanean martxan jarri berriro. Bukatze aldera, Itxaso, norbaitek zuen proiektuan ere parte hartu nahi balin badu, ze aukera dauzkazuekin harremanetan jartzeko? Bueno, badugu web horria, besarte.org web horria, eta hor badago kontakturako aukera ezberdinak, eta baita ere doaitzan norbaiteke dirua ematen baduz, herritarren partetik bai doaitzak jasotzen aldira, bertan badu informazioa jasotzerik, eta Facebooken ere badaukagu web horria, eta bertatik informazioa nahi duen edonork, jarri daiteke gurekin harremanetan. Baina poliki-poliki egoera honi buelta ematen diozuen eta proiektuak hartzen duen lehen zeukan indarra, ezta? Hori da, bai. Imaginatzen desiatzen egongo zaretela partaideak berriz ere martxa hartu eta egunerokotasun bat edukitzeko, ezta? Bai. Batez ere hori, ikastaroek ematen duten pertsonen arteko elkarturkatze hori eta giroa eta bai.
gogo askorekin gaude. Ba, ea laister aukera daukagun zuen tailer edo proiekturen bat promozionatu edo zabaltzeko, eta Primeran. ea dena poliki-poliki badoan bere bidetik. Mila esker Itxaso, Bai, mi esker zuri. bertze bat arte. Bai, agur.